Bueno, eta horten hemen jarra omendu karpa, ezta? Ze karpa, ze esatek? Esateka horten gotzein? Ah, txosna. Txosna? Zera txosna? Ba, era gehiago laguntzeko tresna. Independentzia ez da kotxe bomberu baten izena, ez da bakunak erakatzeko koloniere. Jardinaziaren hauan zinbaudu saiatu arren, utopiaraz mugiarazten gaituen ideia. Gauzatuz jotzen badugu helburuan. Euskal Herria eskatutik, Katalunia jurera, pasaporte eta mugarik gabeko bidaia. Gizakiaren zamaroa luzatu, ala inoren da zera nahi baitu zan benizi. Autogestioa, erabaki almena bultzatuz. Esan ozentieta, ideia zabaldu, Hola, Tolosa, koineuteriak! Hola, hola! Memorizatze hutsean oinarritzen da hezkuntza, erreformatzerakoiak interesen asmakuntza. Ikasleak batu taindarrez, gure beharrei bultza, norberaren gogo horrek sortuko du formakuntza. Gaztetxeko lehiotik zartuko gara berriz. Txakuzikinen zirenek ez dute joraitik eto zaitezu ere. Laumaretako hore biziz gazten, marrazten, gozatzen, hasi nahi nuke. Gazte ongeroak pintatxarra dauka, eta gu hemezearo galduka. Modako arropa, eta mujonbrez itxura, Tolosa geldirik dago, zer gertatu da. Bestelako jendarte bat eraiki nahi badugu ezinbestekoa da gune askek sortzen eta indartzen jutea. Harreman sano eta parekidek izango itaun espazio. Guk ere denak bazela ondo pasain edugulako, baina babosoak aguantatu gabe. Gora ligote sanoa eta erasotzaileak zezen plazara. Eta orain goazen tragoa txondatan hartzea. Venga, gora inauteriak!